Azken 2 hilabeteetan izugarrizko emendaketa jasan du kafearen prezioak. Saltzaileek prezioa egunero 2% emendatzen ikusi dute eta horren aurrean erabakiak hartu behar izan dituzte. Etorkizuna nola aurre ikusten duten kontatu digute Donibane Lohitzuneko Deuza kafe saltegi historikoa. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan kafearen prezioaz hitz egiteaz gain, Zapalduon pedagogia liburua aurkeztuko digu Aitor Zabaleta lankideak. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Kafearen prezioak lurrikara bat bizi izan du. Urte hasieratik izugarrizko emendaketa bat jasan du kafearen prezioak. Urtarrila eta otsailean egunero prezioa 2% igotzen ikusi dute iparraldeko kafe saltzaileek. Zinez, kolpez etorri da, badugu ohitura, emendapen pixkaten hola ikusteko edo hola, mina hor zen, zinez egunero zen, 1%, kasik 2 emendapena, eta gu zera kafe erretzaile batzuekin taldean gira, badugu kooperatiba bat, eta denak eginen elgarde izen, zer egitu zue, hor panikada, izitu gira. Prezioaren egoeraren arrazoiak anitzak direla aipatu du saltzaileak. Besteak beste, klima aldaketaren eraginez, kafe geroz eta gutxiago biltzen dute. Klimaren berotzak ere kafea agarrotzen du, desagertzarazten du. Brasilen usta berria baita hor, 2025-koa, 130 dute gutxiago. Hori Brasilen, baina bertze herrietan ere, Etiopian, Vietnamen, eta honitzez gutxiagotu da. Eta produktorek usta txikiago haukanez, berdutu horien biziare irabazi eta prezioak emendatu dituzte. Aldaketa klimatikoaz gain faktore politiko batzuk ere prezioaren emendaketa ekarri dute. Panamako kanala ere etxe izan da, eta beraz garraioak ere haunitzez luzeagoak izan dira. Bada itxaso gorrian izan diren gatazak eta diren gatazak beti. Hor ere garraioak perturbatuak dira. Egoera horren aurrean inoiz ez bezala azalpenik eman gabe prezioak igo behar izan dituzte. Hilabetean bertan, normalki jendea abisatu behar da, eta dena, hor hain kolpez upatu den, hor emendatu izan behar dugu hilabetean berean. Guk kiloa, gero dependitzen du ze irriko kafea den, baina 3-4 euroz kiloa. Bihartuak izan ginen. Bezeroak ere prezioaren igoera hartu dira. Emazte honek maiz erosten du kafea Donibane Lohitzuneko Deuza saltokian eta etortzen den bakoitzean prezio egotzen ikusten duela dio. Kafea luxuzko edari bat bihurtzen dela epatu du. Eta aurrekontu bat suposatzen du etxean. Azken 3 urteetan 3 koiztu eginda kafearen prezioa eta egoerari aurre egiteko alternatibak bilatzen dituzte 100 urte baino gehiago dituen saltoki honetan. Beharko ginuke kafea direktuki gehiago erosi. Gu eta produktoren arteko etapak dira saltatzea naguzu. Eta horrek guri behintzat prezioak mantenduko dizkiuke. Zuzeneko salmentaren autua egiteaz gain, kafearen aurrean alternatibak proposatu nahi dituzte. Beste edari baten proposatzea kafea erosten ahal ezingo duten jendea unkitzeko ere. Eta horiek ez baitira antzi behar. Kafea luxuzko zera edari bat bilakatzen baita. Eta jende horrek ere bardu zerbaiten beharra, beraz badugu buruan bertze edari baten proposatzea. Etorkizunari begira ez dute uste prezioak jaitsiko direla, baina egoera bakoitzaren aurrean egokitu beharko dira. Zapalduon pedagogia liburua aurkeztu du berriki Urruñan Ane Ablanedok. Azken urteetan berria eta argian idatzitako artikuluen bilduma da. Berriak ez, baina berritasuna galdu ez dutenak. Izan balira oso puntualak, gertakari oso konkretuek bultzatutakoak edo hoien arira sortutakoak, ez luke zentzurik, hoiek liburu batera ekartzea, baina hor ideologia asko dago. Hau da, artikulak irakurri daitezke besterik gabe kafetxo bat hartzen eta kitxo, baina artikulu horiek ikasi daitezke. Hor hitz egiten da imperialismoaz, hitz egiten da heziketaz, hitz egiten da psikologiaz, hitz egiten da askatasunaz, eta horiek ez dira kontu arinak. Beraz, aktualitatea dute atemporala direlako.
Nungoa zara, zein da zure herria izena. Asteko artikulu batzuk badira heziketaz mintzo direnak, alegia heziketa hutsez, balio diona berdin aleman bati, edo espainol bati, edo euskaldun bati, hauek esan. Baina gero artikuluen parterik nagusiena edo artikulu kantitate handiena euskaldunok beren politika egiteko segitu beharko lituzketen printzipio ideologikoei buruzkoak dira. Eta beraz pixka bat horretaz ari dira asko eta asko. Eta gero printzipio horiek nola aplikatu beharko genituzkeen gure eskolan, gure ikastolan, alegia hurrengo belaunaldiei transmititzeko, eta nola hori ezin dugun egin, eta horrek berak erakusten duen ez dela gure hezkuntza eta estatu zapaldu bat garela, ez? Eta zapalketa horretatik zapaldu on pedagogiak askatasun printzak eskaintzen ditu. Egia da badagola ambizio askatzaile bat, bai maila personalean, bai maila pedagogikoan, alegia aurrek zenolako heziketa jaso behar duten libre azteko, neurosirik gabe nolabait esan, eta gero noski gure askaparen nazionalari buruzkoak, gure entitate personaletik areago doan dimentsioa delako besterik ez. Horretarako idazkera bizi eta provokatzailea erabiltzen du irakurlea interpelatzeko. Bueno, nire estiloa da zirikatzea, saiatzen naiz errezeta gehiegirik ez ematea, baizik eta ikustaraztea provokazioaren bitartez eta bestea zirikatzearen bitartez, eta bai heziketan botatzen ditut batzutan gauza oso potenteak eta badakit feedbacka iritsi zaidalako irakasle asko sentitzen direla pixka bat, hori ez, aludituta bezala, eta bueno, niri hori gustatzen zaitez, inarrostea. Eta noski politikan gauza bera, ez? Ta pixka bat batzutan modu amorosoago batean eta beste batzutan haser eta beste batzutan ironidatik eta saiatzen naiz astintzen euskaldunon kontzientzia. Ez? Hain zuzen ere pixka bat kontuak eskatu ditzan, zer ari zaigun pasatzen, politikaren zeregina batzuei eman diegu eta zenbateraino egiten ari diren zeregin horren alde edo ez, eta bueno, pixka bat gustatzen zait pixka provokatzea. Eta horretan jarraituko du besteak beste heziketa libreaz eta heziketa librea herri menderatuan bi liburu lantzen ari baita, beti amets edo ipar orratz batekin. Nahiko nuke gainerako herriek duten askatasun maila hori errekuperatzen laguntzea gure herriari. Ni ere libreago izango nintzatekelako kasu horretan, ez? Euskaldun izatea gaur egun zanpatu izatea esan nahi du, eta horrek ez dizu uzten zure kultura garatzen, zure nortasuna garatzen, ez? Eta nire utopia lehena hori, baina oso utopia da. Zigilu bilduma berezia Maurice Ravel ziburun sortu zela gogoratzeko, 150 urte, Frantziako posta etxeak asmatu dituen zigiluak eta oroigarriak bulego guzietan salgai daude orain. Christine saltzailea da, arro dago, bezeroek, opariak bildumak egin nahi dituzte. Zigiluak ziburun eman zituzten sailgai lehenik, baina ateak ideki bezain laster, zenbait musikazale agertu ziren berehala orain denetan erosten aldire. Eta orain urte osoan marnaka ekitaldi ospatuko dituzte aretoetan eta baita ziburuko eskoletan eman dezagun Maurice Ravel etxeuntan sortu zen musikaria oratzeko. Un compositeur d'une renommée internationale qui a composé le boléro qui est le morceau soi-disant qui est joué en permanence. Nazioarte mailan ezaguna den musikaria hemengoa izatea ohorea da, udan erakusketa berezia proposatuko dute Ravel Akademiaren edizio berezia ere bai. Doni Manelo Izuneko herriko etxeak zizel lan bat egiteko deialdia luzatu du ere. On voulait à Saint-Jean créer une œuvre en face de sa maison, puisqu'elle aura lieu sur le petit square à côté des passes, l'entrée du port. Baratze publiko batean ezarriko dute, Ravel sortu zen etxearen parean gisa hontan omendu nahi dute. Artisten zizelkariaren proposamena kapirilaren 16 arte hartuko dituzte. Eta Pariseko Filarmonika erakustokian ekainaren 15 arte erakusketa hau ikusliteke ziburutara hobeki ezagutzeko.
hemen bere ama. Eta hauek bere zenbait tresna. Boleroa gelditu gabe entzun daiteke hemen, musika zati hauek 169 aldiz errepikatzen dira obra hontan. Jaun Andreak izan ontsa eta bihar arte.